Bideo honetan erreferente ona izateko gakoen inguruan hitz egingo dugu. Horretarako honakoa da jarraituko dugun egitura. Hasieran sarrera bat egingo dut, gaia testuingurutzeko, gero ikusiko dugu zer den gertatzen dena eskolan, ara joango zaretelako eta hori ulertzea ezinbestekoa delako. Horren ondoren ikusiko dugu STEM arloko etorkizuneko ikasketei buruzko erabakiak hartzerakoan zein diren eragina duten faktoreak, eta aurreko guztia kontutan hartuta STEM erreferentana izateko gako batzuk emango dizkizuet. Eta gero bukatzeko ondorio batzuekin itxiko dugu. Sarrera gisa, zein da testuingurua edo non kokatzen gara une honetan? STEM profesionalen eskasia nabaria dagoen egoera batean gaude, non gainera edo hain justu enpresek STEM profesionalen behar handia duten. Eta gainera, profesional horien artean, emakume eta gizonezkoen arteko konparaketa bat edo alderaketa bat egingo bagenu, ikusiko genuke emakumeen oso ordezkaritza txikia dagoela STEM arloetan. Horren atzean arrazoi asko daude, baina nolabait gainetik aipatzeko genero estereotipoak oinarrian daude, emakume erreferenteen falta handia dago, eta STEM autoeraginkortasun txikia dute normalean neskek mutilek baino. Sarrera honetan ere argi utzi nahi genuke STEM arloa bere horretan zer den, ez? STEM akronimoak Science, Technology, Engineering eta Mathematics hitzei erantzuten die. Normalean A batekin agertzen da eta A hori da berez artea eta humanitateak sartzen direlako. Proiektu honetan edozein kasutan A hori gabeko lanbidez arituko gara. Baina argitu nahiko genuke posible dela STEM hezkuntza gisako kontzeptu bat ere ikustea edo eta aditzea. STEM hezkuntza paradigma berri bat da, konstruktibismoan oinarritua dagoena, eta zeinaren helburua zientziarako interesa sustatzea den. Kasu honetan, A hori ez da artea eta humanitateari lotutakoa, baizik eta ulertzen da trebetasun bigunak deitzen diren edo soft skills deitzen diren hoien ol bat dela A hori, bai? Hortaz, STEM hezkuntzaren baitan koka genezake bideo hau eta bereziki STEM arloa agabeko lau eremu horiei egingo diegu erreferentzia. Lehen puntu gisa garrantzitsua da ulertzea zer gertatzen den eskolan. Hasteko eta behin eskolan aurreiritzi asko eraikitzen dira, nahi gabe edo inkonstienteki. Aurreiritzi batzuk izan daitezke adibidez biologikoki gizonezkoen garuna prestatuago dagoela matematikarako eta fisikarako, edo eta matematika bera zaila dela, edo STEM arloetako trebetasunak berezkoak ditugula eta jaiotzatik ezin ditugula denborarekin garatu, edo neskako beak direla irakurketan eta okerragoak matematiketan. Esan genezake ere oso zabaldua dagoela STEM kontzeptuak oso konplexuak direla eta hortaz ikasle gazteenei kosta egiten zaiela hauek ulertzea. Esan genezake ere ikastetxeetan behar badagoela sinesmen bat nun baliabide asko eta garestiak behar diren STEM modu eraginkorrean irakasteko. Beste aurreiritzi bat izan daiteke STEM arloek ez dutela uzten sormenerako eta adierazpen artistikorako biderik eta hortaz sormena bera moztu edo murriztu egiten dutela. Beste bat izan daiteke eskoletan ikasitako trebetasunak ez direla aplikagarriak mundu errealean eta hortaz horrekin zentzua galtzen dute. Gehitu genezake ere ikasleek STEM gaietarako berezko interes bat behar dutela eta gainera interes horrek handia izan behar dutela, ez bestela ez dutela hor arrakastarik izango. Bada beste aurreiritzi bat dioena STEM arloek banakako lana sustatzen dutela batez ere eta hortaz ez dutela talde lana indartzen, hala ez denean. Eta azkenik, aurreiritzi gisa ere esan daiteke STEM arloek zientzia zehatzak direla uste da, ez? Non ondo egiten duzun edo gaizki egiten duzun, ez? Akats bat egitea porrot handi gisa bizi da eta egungo jendartean eta batez ere nesken artean akatsa ez da berdin toleratzen eta horrek ere sortzen du eragin bat. Aurreiritziekin batera, eskolan horri gehitu behar dizkigu irakasleen alborapenak. Azkenean irakaslea da ikasleen aurrean jartzen den pertsona, irakasle horrek ikasleekin zerikusia duten zenbait gertaeren aurrean kontrako edo aldeko jarrera bat erakuts dezake, inkluso eduki ditzake matematikaren ikaskuntzaren inguruko mito batzuk, oso barneratuta, eta azkenean funtsean irakasleak du bere motxila edo bere bizkar zorro propioa, bere iritzi, esperientzia eta
aurreiritzi guztiekin, ez? Horregatik, oso garrantzitsua da zentroetan irakasleek STEM gaietarako gustua, interesa eta motivazioa erakustea, ez? Eta hau askotan gertatzen ez denez, ikasleengan honek badu eragin handi bat STEM arloetara gerturatzerako orduan. Eta aurreiritziekin eta irakasleen algoritmenekin batera, eskolan nahi gabe eta hau ere inkonstienteki maila handi batean ezkutuko kurrikulum bat transmititzen da, bai? Transmititzen diren ideia, aurreiritzi, estereotipo eta desberdinkeria guztiek osatzen dute ezkutuko kurrikuluma. Ezkutuko kurrikulum hori analizatuko bagenu genero ikuspegitik, nolabait ezkutuko kurrikulumak dio nola jokatu behar duten gizonezkoek eta nola emakumezkoek, nola izan behar duten edo nolakoak izan behar duten beraien harremanek, eta gizartean zein leku hierarkiko beteko duen pertsona bakoitzak emakume edo gizon izateagatik. Ezkutuko kurrikulum hau modu ezberdinetan transmititzen da edo bide ezberdinetatik transmititzen da. Hasteko eta behin erabiltzen dugun hizkuntzarekin, maskulino generikoa erabiltzen baldin badugu ezkutuko kurrikulum hori elikatzen jarraitzen dugu. Erabiltzen ditugun irudietan ere genero alborapena transmititu dezakegu, alegia ikusten diren irudietan, esaten ditugun gauzetaz haratago. Batzuei, gizonezkoei eta bestei emakumezkoei zuzendutako jarduera ludikoak planteatzen baldin baditugu, hor ere sakontzen dugu ezkutuko kurrikulumean. Zer esanik ez haur literatura tradizionalean, ez, non rolak oso banatuak dauden, eta horrekin batera gizonezkoen kurrikuluma ere eredu unibertsal gisa azaltzen zaigunean, ez. Hauekin guztiekin ere jarraitzen dugu ezkutuko kurrikuluma transmititzen. Batetik, maskulinitateari sozialki esleitutako balioak lehenesten baldin baditugu, ez? Feminitateari esleitutakoei balio gutxiago emanez, bestetik mutilen ikaskuntza estiloekin lotuago dauden jarduera edo estrategia metodologikoak erabiliz, alegia bakarkako lanak gehiago lotzen dira mutilekin eta taldekakoak neskekin, eta bakarkako lanak asko sustatzen baditugu jarraitzen dugu ezkutuko kurrikulum hori horretan sakontzen. Ikastetxetako ikasgelako espazio emanaketak ere zerikusi handia du, zer esanik ez adibidez patioen antolakuntzak zer esaten duen, ez? Espazio publikoa nork eta zertarako erabiltzen duen, eta berdin gertatzen da ikastetxe eta ikasgeletako barruko antolamenduan, eta behin barruan daudenean ere ikasleen esku hartzeetan igartzen da ezkutuko kurrikulum hori, ez? Nolakoak diren txandak, zeinek hartzen duen hitza, ze tonutan erabiltzen den, nork eteten duen nor generoaren arabera. Horri gehituko genioke ikastetxearen baitan egon daitekela egitura gutxi asko hierarkiko bat, irakasleen karguei dagokionez, eta irakasleen eremura baldin bagoaz, irakasgaien eremuen edo arloen arabera emakumeen eta gizonen presentzia ez dela berdina, eta behin eskolatik ateratzen direnean ere eskolaz kanpoko jardueretan eta jarduera osagarrien plangintzan ezkutuko kurrikulum hori ere egiten dugun eskaintzaren arabera transmititzen goaz. Eskolan zer gertatzen den ikusi eta gero, garrantzitsua da STEM arloko etorkizuneko ikasketen inguruan erabakiak hartzen dituztenean horrera egiten duten faktoreak zein diren ulertzea. Kasu honetan STEM posizionamenduaz, kapital zientifikoaz eta STEM imaginarioaz hitz egingo dugu. STEM posizionamendua STEM eremuekiko jarrerarekin dago lotua. STEM posizionamendua izan daiteke urrutikoa edo gertukoa, eta izan daiteke positiboa edo negatiboa. STEM posizionamendua da nolabait, ze puntutaraino pertsona batek sentitzen duen gertutasuna edo urruntasuna, edo jarrera positibo edo negatibo bat, STEM arloarekiko. Eta hori noski, STEM identitatearekin erabat lotua dago. Azkenean da, pertsona batek sentitzea STEM arloak nire eremu ere izan daitezke, ez? Edo ni izan naiteke STEM pertsona bat. Era berean lotuta dago STEM gaitasunekin, ez? STEM arloko zereginak egiterako orduan izan ditzakegun trebetasun eta edo izan dezakegun talentuarekin. Horrekin batera gehitzen da ere STEM arloan ditugun asmoak zein diren, ez? Etorkizun hurbil batean zein dira nire desioak, zein izan daitezke nire ametsak arlo honetan eta kokatzen oten naizen arlo horretan etorkizun hurbil batean.
Laugarren elementu gisa, STEM posizionamenduaren barruan kokatuko genuke STEM interesa, alegia, zein motivazio maila du niretzako STEM arloak, zein jakin min sortzen dit. Eta azkenik, STEM autoeraginkortasuna ere oso garrantzitsua da STEM posizionamendua hobetzeko, alegia, autoeraginkortasun hori ulertzen da dela norberak bere buruarekiko duen irudia STEM arloarekiko, ez? Zein sinesmen dugun gure STEM arloko gaitasunekiko, ez? Hauek guztiak indartzen baldin baditugu, STEM posizionamendua hobetu egiten da, gertuago sentitzen dugu eta positiboagoa bilakatzen da, ez? Eta STEM posizionamendu positibo batek bere burua STEM pertsona gisa ikustea indartzen du eta aukera horiek handitzen ditu. Bai? STEM posizionamendua hortaz hobetzea oso garrantzitsua da eta gakoa izan daiteke etorkizuneko ikasketak STEM arlora bideratzerako orduan, ez? Eta hori hobetzeko zenbait gomendio izan daitezke orain aipatuko ditudanak. Batetik, goiz lantzen hastea, alegia STEM posizionamendua eskolan garaiz eta etapa egokietan goiz lantzen hastea, eta noski genero ikuspegia txertatzea. Bestetik, STEM identitatearen eraikuntza sustatzea, alegia STEM pertsona gisa kokatu ahal izan daitezen beraien etorkizun hurbilean. Bestetik, etxeko bilakatzea STEM arloa, alegia batetik familiako jarduerak egotea eta bestetik etxeko bihurtze horretan STEM arloa ezaguna eta gertukoa bilakatzea. Bestetik, STEM arloko autoeraginkortasunaren pertzepzioa hobetzea, alegia beraien buruarekiko edo beraien gaitasunekiko sinesmen horretan modu positiboan eragitea, eta bestetik STEM balioaren eta aniztasunaren berri ematea, alegia STEM arloan dauden lanbide ezberdinen eta profesional ezberdinen inguruko ezagutzak izatea. Bai? STEM posizionamenduarekin batera, ikasketei buruzko erabakietan kapital zientifikoak eragiten du. Kapital zientifikoa da pertsona batek dituen tresna, trebetasun, sare sozial eta ezagutza guztien baturabak. Guztiak zientziarekiko lotuak daudenak. Alegia, nolabait da pertsona batek ze balio ematen dio zientziari, zein neurritan ikusten du beraren bizitzak lotura duela zientziarekin, zenbateraino sentitzen da edo sentitzen du zientzia berarentzat dela, eta zenbateraino sentitzen da seguru zientzia gaiekin. Kapital zientifikoa gero eta handiagoa izan, gero eta probabilitate handiagoa dago STEM arloko ikasketak hautatzeko. Eta aldiz, kapital zientifiko bajua dagoenean, normalean lotzen da STEM arloko lanbideen aniztasuna ez ezagutzearekin. Hortaz, kasu honetan ere, garrantzitsua da pertsonen kapital zientifikoa handitzea. Eta horretarako 8 dimentsio identifikatzen dira. Batetik zientzia ezagutzak handitzea, jarrerak eta balioak eta joerak zientzian ezagutzea, zientziaren transferentzia gaitasuna ezagutzea, gure errealitatearekiko eta egingo dion ekarpen sozialarekiko, zientzia baliabideen kontsumoa, zientzia ikasteko eskolaz kanpoko jardueretan parte hartzea, familien trebetasunak ezagutzak eta kalifikazioak ere aztertzea, zientziarekin zerikusia duten pertsonak ezagutzea, eta hau da kasu honetan garrantzitsuena, hori delako erreferente gisa landuko dugun dimentsioa, eta azkenik eguneroko bizitzan zientziaz hitz egitea eta egunerokotasun baten parte izatea. Hortaz, honekin guztiarekin kapital zientifikoa handituko genuke, eta esan bezala zientziarekin zerikusia duten pertsonak ezagutzea da identifikatuta dagoen dimentsietako bat eta gaur hemen lantzen duguna. Eta azkenik, erabaki horietan bada hirugarren faktore bat eta da STEM profesionalen estereotipoa deitzen zaiona edo STEM imaginarioa, ez? Alegia gaur egungo nerabe eta gazteek nola irudikatzen dute STEM profesional bat. Batetik irudikatzen dute gizonezkoa. Pertsona unibertsal gisa, ikuspegi androzentrista batetik, STEM arloko iruditeri osoa gizonezkoaren bueltan joan delako eta hain zuzen gizonezkoak direlako normalean eta gaur egun ere STEM arloko pertsonarik ikusgarrienak, ez? Bestetik, pertsona superadimentsu bat bezala, akatsik egiten ez duena, ez? Oso zehatza asmatzen duena, gai hau gainera oso kritikoa da gaur egun, gero eta zailagoa delako frustrazioaren kudeaketa, gero eta zailagoa egiten zaielako
neska mutilei eta batez ere neskei akatsaren kudeaketa edo akatsa ulertzea ikaskuntza prozesuaren parte gisa, eta hortaz oso garrantzitsua da ere ulertzea STEM profesionalak superadimentsu eta akatsi gabeko pertsonak bezala ikusten dituztela eta beraiek ez direla hor kokatzen, ez? Eta azkenik, STEM imaginarioak ere edo STEM profesionalen estereotipoak badu beste elementu bat, eta da bizitza pertsonalik ez duen pertsona bat irudikatzen dutela, ez? Lanari erabat emana dagoena, lanaz gaindiko inongo bizitzarik ez duena, sozialki trebetasun berezirik ez duena, eta bar. Eta hortaz, STEM profesionalen estereotipo honen gainean hartzen dituzten erabakiek noski ez oso nekez eramango dituzte STEM arloetara gerturatzea, baizik eta estereotipo honek ere egiten duena da erabaki horietan STEM arloekiko distantzia bat sortu. Behin eskolan zer gertatzen den ulertuta eta etorkizuneko ikasketak aukeratzerako orduan eragiten duten faktoreak aipatuta, STEM erreferente ona izateko zenbait gako jarriko ditugu mahai gainean. Lehenik eta behin, STEM estereotipoa deseraikitzen laguntzen duten gako batzuk emango ditugu. Hasteko, bizipenetatik abiatzea gomendatzen dugu. Alegia, bizipenetatik abiatuta zeuen burua aurkeztea. Zergatik ikasi zenutena, nola uste zenuten izango zela, nola izan zen azkenean, zein izan da zuen bizipena. Hortik zuen burua aurkeztea da egiten dugun gomendioa. Bigarren gomendioa litzateke, nolabait transmititzea lana gustatzen zaigula, motibatzen gaituela, inkluso oso gustora joaten garela lanera, baina lanetik aparteko bizitza bat badugula, ez? Eta gainera lanetik aparteko bizitza hori aurrera eramateko baldintza oso egokiak sortzen dituela STEM lanbide batek. Eta horrek duen garrantzia gure bizitza. Bestetik, garrantzitsua da ere akatsen gainean hitz egitea, alegia benetako pertsona bat naizela, pertsona arrunt bat, bere akatsekin, akatsa bere bizitzaren parte gisa kokatzen duena, ikaskuntza prozesu baten barruan kokatzen duela, ez dela inbeste emaitza garrantzitsuena baizik eta prozesua bera, eta hau garrantzitsua da lehen aipatu bezala, gaur egungo nerabe eta gazteengan edo eta oro har gaur egungo jendartean gero eta zailagoa delako akatsaren eta frustrazioaren kudeaketa. Hortaz aparte, garrantzitsua da benetako erreferenteak gerturatzea. Ez Albert Einstein edo Marie Curie, baizik eta izan daitezke erreferenteak arrakastarik izan ez dutenak, baina benetan sozialki ekarpen handi bat egiten dutenak, ez? Hortaz, batetik erreferenteak gerturatu behar ditugu eta zer esanik ez emakumezkoak benetan ikusgarriak ez direlako, baina hobe da Albert Einstein eta Marie Curie bezala STEM estereotipoa reproduzitu ordez, nolabait erreferente errealagoak eta benetakoagoak gertukoagoak jartzea. Eta bestetik garrantzitsua da ere etorkizuna STEM dela adieraztea, ez? Gero eta profesional gehiago behar dira STEM arloan, gizarteak bere erronka guztiei aurre egiteko gero eta gehiago beharko ditu STEM profesionalak, eta azkenean talde txiki bat izan ordez STEM estereotipo hori deseraiki eta STEM arloak denontzat eginak daudela transmititzea garrantzitsua da. Horrekin batera, estereotipo hori deseraikitzarekin batera garrantzitsua izango da STEM lanbideen aniztasuna eta horiek egiten duten ekarpen soziala erakusta. Normalean galdetzen diegunean STEM lanbidez, beraiek ezagutzen dituztenak dira zientzilariak, ingeniariak, STEM irakasleak, medikuak, eta horraino mugatzen da beraientzat STEM lanbideen multzoa. Horregatik, funtseskoa edo oso garrantzitsua izango da STEM lanbideen aniztasun hori erakustea, hori egiteko ikasleen interesetatik abiatzea, alegia eurei galdetzea zertan lan egin nahiko lukeen edo zein arlo diren interesgarria zaizkienak, eta horren arabera lanbideen katalogoan aniztasun hori erakustea, eta noski hau egiterako orduan genero ikuspegia txertatzea ere garrantzitsua izango da, ze ikusiko duzuen nesken eta mutilen interesak seguru aski oso ezberdinak izango direla, eta hortaz arlo edo interes guztiei erantzuten dieten STEM lanbideak erakustea oso garrantzitsua izango da.
Saioan bertan gaudenean, garrantzitsua izango da ere giro inklusibo eta parte hartzailea eraikitzea. Horretarako gomendagarria izan daiteke elkarrizketaren bidez hastea, alegia beraiei galdetzea aldez aurretik zein sinismen dituzten STEM arloen gainean, horrela ezagutu ahalko dugu beraiek non kokatzen diren eta hortik beharbada deseraiki ditzakegu beraiek aipatzen dituzten zeinbait sinismen. Beste alde batetik, saioaren hasieratik espazio seguru bat hitzartzea garrantzitsua da, nun inor ez den epaitua izango, nun denek daukaten aukera nahi duten hori esan edota galdetzeko. Horretarako garrantzitsua izan daiteke ere topaketaren ezaugarriak aurrez ezagutzea, alegia jakitea zentroan emango den saio hori benetan ze motatako aretoan emango den, nola antolatuko diren aulkiak, nola mairik egongo ote den edo ez. Horren aurrean behar bada gomendagarria izan daiteke ikasleak jartzea forman eta beraiei eskatzea euren artean ordenatzeko jaiotze dataren arabera, eta horrela lortuko genuke talde horren baitan egon daitezken balizko botere harremanak ezabatzea, ez? Eta horregatik horrek ere irekiko luke behar bada parte hartze orekatuago baterako aukera. Era berean, horrekin batera, oso adi egon beharko genuke benetan parte hartzea talde txiki batek edo pertsona oso zehatz batzuek egiten ez dutela ziurtatzeko, eta ikusten baldin badugu hori, nolabait egin beharko ditugu ere galderak beste batzuk ere parte hartu dezaten, eta hori orekatuagoa izan dadin. Eta oro har, oso kontutan hartu behar dugu nori hitz egiten ari garen, ze adin duten, bizitzako ze etapetan dauden. Hortaz, ebitatu edo saiestu beharko genituzke teknizismoak, hizkuntza arruntago batean edo ulertarrazago batean hitz egin beharko genuke. Erabiltzen ditugun hitzak, tonoak eta ritmoak ere aldatzen joatea komeni da, horrek laguntzen duelako beraien arreta ere saioan bertan mantentzen. Bideoak erabiltzerakoan edo elementu bisualak erabiltzerakoan 3-5 minutu baino luzeagokoak ez erabiltzea gomendatzen da, alegia. Txertatu ditzakegu nolabait saioaren erritmoa aldatzeko, baina ez daitezela oso luzeak izan. Eta oro har oso garrantzitsua da ulertzea nori hitz egiten ari garen, laster erabaki garrantzitsuak hartuko dituztela berain etorkizuneko ikasketen inguruan, eta horretaz hori guztia kontutan hartuta gehi genero ikuspegia txertatuta, giro inklusio bat sortzea oinarrizkoa izango da saioak arrakasta izan dezan. Aurrez esandako guztiarekin nabaria da erreferente zaretenok oso rol garrantzitsua duzuela ikastetxetan antolatuko diren saioetan eta topaketetan, ez? Eta rol hori hain garrantzitsua da, nun oso barneratuak izan behar dituzuen batetik eskolan gertatzen diren eta ikasleek edo zuei entzuten egongo direnek dituzten aurreritziak eta hor oso ondo kokatzea zuen buruan. Argi izan beharko zenukete ere saioaren eta topaketaren helburua zein den, eta hortaz gerturatze horretan, STEM arloak gerturatze horretan laguntzea saio horrekin, eta horretarako garrantzitsua izango da ahalik eta fintasunik eta zorroztasunik handienarekin komunikatzea, bai hitzez eta bai bisualki, lehen aipatu bezala parte hartze orekatu batekin, tonoa eta ritmoa zainduz, genero ikuspegia zainduz, eta zuek erreferente bezala daukazuen lekua inongo momentuan ahaztu gabe.